etorri. Kaixo, Eskerrik asko gurekin etortzeagatik, egoteagatik. Irene Aguriondo, ondo esan dute abizena, ezta? Bai. Nondik zatoz Mondragon Unibertsitatetik, ezta? Bai, Mondragon Unibertsitateko team coacha naz, lehen gradutik Team natoz. coacha, Bai, Bide laguna, ezta? bide Team laguna. coacha. Bai, da figura, ez, desberdin baina gehien bada, ikasliei laguntzen dotzegula hoien prozesuan. Ez da irakasle rol Bai. bat, baina bai da, hori, nola alduten hoien ibilbidea ukitu baitxa gradua egiten duten bitartean. Bai, coach bat. Bai. Izan behar, garrantzitsua da, Bai. zure... Bueno, nire ustez, da, papera. kuriosa, da coacha, baina da, ekipuen coacha, eta horrek ja, zailtasun handixauak eta erronka Bai, gehiago dauke, claro. gisa Mondragon Gehiago Unibertsitatien, hori da, taldean itxen dugula lan, orduen, nola lagundu taldeei, Bai. erronka polita. Eta euskera polita duzu baita ere, Bai, Nondik bueno, zatoz? Arrasatetik. Arrasate. Bueno, Bai. ditut hemen panfleto, bi panfleto, lein, jartzen du lein. Zer da lein? Bai, hori da, liderazgo, emprendimiento eta innovación, lidergotza ekintzailetasuna eta berrikuntza, eta da gradu bet. Zelako papel polita, egin dozue, adibidez, hementxe ez dakite, irekiera, Baina, genuen berritzia baitxa flyer rantzeko ateken. Bai. Hori, barketazu, zer da lein? Bai, bada gradu bat, gradu ofiziala Mondragon Unibertsitatekua, eta da gradu bat, berrikuntza ez, jartzen duguna beti zentruen, eta da ikasle horien nahi dutela ekintzailetzaren inguruan ikasi. Orduen, lehengoko urtetik sortzen dute enpresa bat, enpresa erreal bat, hori, prozesu guztia ikasten dutela egiten, eta taldean, askotan izaten dira, 14-16 pertsonako taldia, 4 urtetan zehar sortu behar dute proiektu desberdinak. Orduen hasieratik daz kontaktua merkatuarekin, ze behar dauen merkatuak, baina gehien bat gizarteak ze behar dauen, ez? Aukitzen dute erronka ondixena da, ikustie gizartean da zen erronkak zentzu dien, eta ze problematika daren, eta sektore desberdinei soluzio bat ematen dutzie proiektu errealak garatuz. Hori, lein, lidergo, bai. emprendedor, ekintzailea eta innovazion berrikuntza. Hori da. Vale, eta esan duzu, 4 urtez. Bai. 4 urtez egon aldirela Mondragon Unibertsitatean, eta hemen dana superondo azalduta, lehenengo urtean adibidez ikasi aldugu. Bai, lehenengoko urtean erronka eta ikaskuntza ondixena da taldia. Ez, askotan, ikastolan bai daukate lan taldeko dinamikak eta, baina hori da, eta zorionez baitxa etortzen die prestakuntza handiagoarekin, baina egia da, erronka oso ondixa dala, ikustia ez dala zure klasia, dala zure enpresa eta dala zure taldea. Orduan, nola ezagutu taldea, nola komunikatu taldearekin, eta baita nola ezagutu zure burua jakitzeko nola koordinatu eta lideratu talde bat, hori da ikaskuntza ondixena aukitzen dutena lehengoko urtien. Claro, eske batak txarto egiten baldin badu, dana trastora egiten da. Eta gero kostatzen da, eta ikasten dutena da nola aldogu ikasi egiten. Ez teoriaren bitartez bakarrik, bezik eta ikasi egiten dute. Eta gero horrekin batera, behai daukate esperientzia internazional bat, lehen graduan, lehengoko 3 urtietan daukate internazionalizazio prozesu hori, ulertzen dugulako beharrezkoa dela, ulertzea munduan gertatzen dien gauzak, baita ulertzeko hemen gu, Euskal Herritik, ze impactu sortu nahi degun. Orduan horiek, lehengoko urtean, gehien bada talde lana, esperimentatu baitxa proiektu desberdinekin, zure burua ulertu eta ikasi baitxa ze erronka dituzun, eta gero internazionalizazio prozesu horretan baitxa proiektuak nola hasten dien garatzen. Hoitxe lehenengo kurtzuan, bigarren kurtsuan, zein dezako? Bigarren kurtsuan, egisa da, lehenen gauza abantaia handi bada, dala prozesua lineala, ez? Ez da lehenengoko urtia eta listo, ez? Da, lehena, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, hau da prozesua, laugarren urtean ikusten dozula apur bat, loratzen, ez? Ikaskuntza guztia. Baina bigarren mailan fokua bat dauja proiektuetan, nola alditzugun garatu proiektuak, eta horretako daukagu programat, deitzen da The Future Game, dala, nola aldogu design thinking metodologiaren bitartez, ulertu, eta egin espertuak problematika baten, dala problematika hori guri mugitzen duzkuna asko, eta horri nola aldogu sortu proiektu bat, zerbitzu edo produktu bat, ematen dutela soluzioa problematika horrei.
Gero, hirugarren kurtzoan ja, liderargo ikasketa, ezta, lan talketak eta komunitateak sortzea edo garatzea nola garatu aldugun, eta hori guztia. Bai, laugarren mailan, hirugarren maila eta laugarren maila oso lotuta daz, baina hirugarren mailan gainera daukagu 3 hilabeteko esperientzia bat atzerrian, ez? Kasu honetan Asiara joeten garela, urten egon gare India eta Korean, orduan daz, isa urte guztie, ez? Urte handi bat Eta Asian. zelan joan da? Bueno, ni egon nase 2 hilabete hoiei bide India esan duzu, ezta? bai, Eta India eta Korea. Eta, oso esperientzia aberasgarrixe da, bat, hoien proiektuak Euskal Herrian dazena garatzen, nola alditxogun internazionalizatu, eta horretako baitxa ikusi dugula bezeroen beharrak horkoak desberdinak diela, ez? Eta total, ezta? hori da, eta igual hemen dagoela problematika bat, eta Indian ez dagoela, ez? Edo alderantzez. Orduan, bueno, horre, kriston erronka da, eta gero baitxa taldeak kudeatzea, ez? Kanpuen gazenian baitxa ez gazain eroso. Eta hor sartzen die, ez, ikaskuntza eta trebetasun desberdinak garatzeko aukera itzela. Eta orduan 3. mailan da gehiago, proiektu guztiei forma ematen diogu, taldeari baitxa, kultura lana baitxa finkatu egiten dugu, eta poliki baita goiez ulertzen, ze bidetatik nahi dugun jutia laugarren mailan. Hirugarren mailan baita ere, txinara juteko, txino moten duzu, txinera? Bai, txinara juten garenean txino ematen dugu, eta koreara juten dienean, koreano baita daukate klase batzuk koreano ikasteko. Bai. Toa, bai, eta gero ja laugarren mailan, hori amaierako proiektua, ez da, zorra berria, eta... Bai, eta amaierako proiektuen, hementxen lehinen bai daukagun desberdintasuna da, daukatela aukeria hoien proiektuekin, itxeko hoien proiektua, kurtso bukaerakoa, dala, 4 urtetan, ekintzaile munduan egonez, eta ikusten dut, lortu dutela proiektua, edo ideia bat, nahi dutela garatzea, ez? Eta igual baitxa astea. Edo beste alde batetik 4 urte ostian ezaudera, noie 4 urte sortzen proiektuak, baitxa ekintzaile izatea dala erronka bat, ez? Baina neotena da, nik nire enpresan aplikatu duten ikaskuntza guztiak beste enpresa batera eramatea. Orduan itxen duguna da kontaktua enpresarekin, eta enpresak daukan erronka bat, urte guztietan ikasitako guztiarekin, itxen dozu bertan kurtso bukaerako proiektua. Denetarik, daukagu. Bai. 4 urte betetak, Bai, da gehixema 4 urte, hasieratik merkatuan zazela ulertzen, zeskatzen dauen gaur egungo gizarteak, baitxa ulertuta ez, gizarteko erronkak aldatzen doiezela urtetuko urtera, eta sortzaileak, ez? Die ekintzaileak, baina baitxa sortzaileak bere prozesuana, eta horiek die protagonistak momentu oro. Eta, Irene, zuk team coach bezala, ez da? Zelako aholkoa emango zenioke Mondragon Unibertsitatean ikasi nahi duen bati? Bai, nik aholkatuko nantzan, lehengoko gauza, ez pentsatzea bakarrik zer nahi dauen ikastia, baizik eta nola nahi dauen ikastia. Nik uste dut, Mondragon Unibertsitatean daukagu zentruan berrikuntza, baina baitxa ikasle izan behar dela protagonista, ez? Eta askotan teoria asko ikasten dugula, eta hori oso importantia dela, base batzuk aukitzeko, baina gero nola eramaten dugu ikaskuntza guzti horiek praktikara, ez? Eta praktikan bakarrik ez dela teoria ikastia, bai da, kompetentzia desberdinak martxan jartzia, zure trebetasunak eta uleziak baitxa ulertzea. Eta prozesu guzti horretan, Mondragon Unibertsitatea laguntzen duguna da, ez bakarrik teoria, baizik eta praktikara eramaten, eta ulertzen gero 4 urte ostian zetoko bihatzen bizitzea, ez? Eta zerronka bizi behar dituzun. Kanpora eta zer dauen hor ikustea. Eta nik uste dut aholku handixena dela goguakin sartzea unibertsitatera, eta izatia hoien erabaki bat. Izango dituzue ate irekiak? Bai, ate irekiak ditugu, justo, daukagu 3 campus, Irun, Oñati eta Bilbon gaude, ostegune honetan, apiriak 23an ditugu ate irekiak, eta gero baitxaukiko duguna da maiatzak 21, eta gero ekainan preparatu duguna da onlineko sesio bat. Geixema da, batxillergo lehengoko mailakuentzat, poliki, ez? Ulertzen dugu. Bai, eta batxillergo 2.
bigarren maila, juteko ja ideia batekin. Bueno, Bai, polita, bai. lau urte bete, eta Mondragon Unibertsitatea, enpresagintza fakultatea, ezta? Irene, zeo zer gehiago utzi dugu hortze Ez, esateko edo bai, informazio gehiago non hori da, webgunean ez da informazio edo jutea eta gehiago galdetzea. nahi badute, webgunean daukate informazio guztia, eta gu betik aholkatzen duguna da, atirekietara Jutea. etortzia, ez? Eta gero baita, Mondragon Unibertsitatean prozesua, selekzio prozesua baita da aukera bat ikusteko, ea ikusten dien ikasleak metodologia honetan Da zaila lanean. sartzea edo? Zaila, nik uste dut gogotxo egon behar zarela sartzeko. Ez dugu hartzen bakarrik kontutan notak, gu gero prozesuaren zehar, ez dugu hori bakarrik hartzen kontutan, ez? Ondo? Haukitzen dugu kontutan pertsonalidadia eta baitxa goguak, orduan, gradu bakoitzeko prozesuetan jartzen duguna da erronka desberdinak bizi behar dituztela 4 urteetan. Claro. Eta holan da guretzat, ahalbide bat, ez? Ikusteko, ze perfil dan, Bakarrik nota. baina ikaslea baitxe esaten, nik erronka honetan ez naz ikusten, edo bai Baina, ikustenaz, ez? Bai, polita. Bai. Bueno, Irene eskerrik asko etortzeagatik, Irene Aguriondo, team coacha, bidelaguna, Bai. mailako bidelaguna. Mila esker Eskerrik asko zuei etortzeagatik. baita.